Aurreko bidixuan ikusiko zenuten bezala, oraingoan gehien hobeto duten jokalariekin gatoz. Aurreko bidixua ez bazenuten ikusi, indogu gure denboraldiko top bosta decepzioena, eta kasu honetan, NBA-an itxendan bezala, Most Improved Player horren top bost elkapenengo dugu, ez da, Sean? Bai, hemen beste bideoan aipatu genion bezala, garrantzitsua da pare bat detaile ematea. Lehenengoa, fitxaketak ez dutela balio. Azkenean, erreferentzia bat izan behar dugu pasaden denboraldiko arrealean, horrek erakutziko duelako zenbat hobetu den, eta horixe da argitzeko detailetxo hori, eta nahi baduzu hasiko gera, ja, bosgarrenarekin, Bai, a ber. asa egitezen nahi bozu, bai. Aipatzeko gure baldintza edo baldintzatu dugun gauzia izan diaz alde batetik estadistikak eta beste alde batetik eman duten sentsazioak, ez? Bai, Orduan, kasu hontan lehenengo edo top bostakin hasiko gera nahi baduzu. bai, hobeto ez. e, Marrero jartzia erabaki dugu. Mm. Ze, egisa da, iazko eta urtengo minutu kopurua nahiko berdintxo idazela, larunda maika iaz eta zazpirunda berrogeta mara urten, baina nik uste seguruagoa, helduagoa eta orokorrian portero osoa, ez? Osoagoa dagoela. Bai, pasaden urtean jada ikusi genuen kopako partida batzuetan, gero Samamesen ere jokatu zuen Remirok txartel gorria ikusi zuenean aurreko partidan, baina aurten agian nola Europa Ligen gehiago ikusi dugun, kopan ere bai, gero ligako azken partida hori ere oso ona izan zuen Bernabeun, sentsazio oso onak utzi dizkigu, eta portero, zuk esan duzun moduan, osoa ikusten zaio, ez? Agian hankekin ez da Remiro bezain fina, baina, porteria azpian eta jausietan eta irteeretan eta nahiko seguru ikusten zaio. Bai, aurten 8 partida jokatu ditu, lau gol jaso ditu 8 partida horietan, eta lau aldiz porteria utzean utzi du. Orduan, ointxa epatu zuen bezala, Remiroekin konparatuz agian hankekin pixkat flojotxu dixe, baina, Bernabeuko azken partida, partida oso nahi zuan ate azpian. Bai, ikusiko dugu ea Sergio Franciscorekin jarraikortasun pixka bat gehiago lortzen duen. Eta gero, laugarren postura salto egiten badugu, beste arrobiko jokalari bat daukagu hemen. Ez dakit, gero ikusiko dugu ea zenbat diren arrobiko jokalariak, baina Jonander Olasagasti ipini dugu laugarren postuan, ez? Bai, zela dixan finkotu dan beste jokalari bat, batez ere, denboraldi erdian, ez? Marin atera baino lehenuo. Iaz baino, partida bikoitz geixo inditzu. Bai, eta minutuetan ere hirukoitza jokatu du, eh? Minutu Bai, hirukoitzak. Imanolentzat, kontuan izan dako jokalari bat izan da, eta datuetan hori ikusten dugu, ez? Bi gol eta bi asistentzia urten, eta urtarrietik apirilera oso garantzitsua izan da. Gogoratu behar dugu, Olasagastiren kasuan, etzuala bere renovazioa sinatu urtarrilera arte ustot, edo txaila hasiera arte. Bai, nik gogoratzen dut, errege kopako lehenengo ronda horietan hasi ginela Olasagasti ikusten, ez, minutuekin, eta esaten genuen, igual ligan ematen badizkio minutuak eta Europan, agian konfiantza hori lortuko du, eta igual lekutxo bat egin dezake, ez, eta horrelaxe izan zen, zuk esan duzu modura, urtarrietik apirilera oso garantzitsu izan da, Imanolentzat ere, kontatu du, ez, eta zelaian irabazi zuen bere kontratu berriketa hori. Gero egia da, denboraldi amaieran pixka bat jeitsi egin duela errindemendua eta hori minutuetan ere erreflejatu dela, baina jokalari oso interesgarria, pasaden urtean hainbeste ez genuela ikusi eta hemendik aurrera kontuan izateko ere, ez? Batez ere, zelai erdiko hiru postu horietan jokatzeko prest dagoan jokalari delako, ez? Ikusi Mm. dugu Europan Zubimendiren postuan usteot izan zala Danimarkan, Zubimendi etzuanean bidaiatu. Hortaz, behintzat lehenengo amaikakoan egoteko agian ez, baina rotazioan egoteko jokalari oso garrantzitsua dela datorren urterako ikusiko dugu. Hirugarren postura salto ingo dugu, eta agian top hiru hontan zalantzaren bat egon daiteke pare bat posizioen inguruan, baina guk top hiruan Jon Mikel Aranburu jartzea erabaki dugu. Ze egisa da aurtengo denboraldia oso ona izan dela, baina iazkoakin konparatuz, edo iazko denboraldia maiera horrekin konparatuz,
nahiko berdina izan da, eta hau ez da txarra, ze berdina izan da, baina oso ona izan da. Osea, maila mantendu du. Hori da, eske horrela esan da gian txarra dirudi, baina eske Hori da, ez baina guztiz eske ez. kontrakoa ona da, ez? Pasaden denboraldian 650 minutu jokatu zituen denboraldi amaiera horretan, ez? Urtarrilan uste dut izan zela bere debuta, eta aurten eske guztia jokatu du. 300 da, ez? Zez, 3500 minutu baino gehiago jokatu ditu, hiru konpetizioetan jokatu du, oso solido erakutsi da atzean, aurrera ere, gol bat sartu zuen Las Palmasen aurka, eta agian top post honetatik merkatu gehien daukan jokalaria da orain momentuan, edo ezagunena mundu mailan, ze, azkenean internazionala da ere, eta albiste hona da bintzat Realarentzat, ez? Bai, batez ere Aranbururen kasuan agian, igual, erasuan baino defentsiboki onagoa dan jokalaria dakagu, eta hori datu baten ikus dezakegu, ze liga osoko jokalaria kontuan hartuta, entrada gehixen irabazten dituan laugarren jokalaria da. Osea, partidako bi entrada lortzen ditu, eta baloia rekuperaketan ere, zailkapenean oso, ez dakit topa marrian dagoan ala ez, baina bestela oso gertu ongo da. Orduan, kaso hontan ere, datorren urtera begira ikusiko dugu eskuin laterale horretan dagoan overbookinakin ze gertauko da, baina Aranburu fijo ongo dela. Bai, Aranburuk lehenengo postu horretan hasten du lasterketa, seguru. Eta orain top bira egingo dugu jauzi, beste zubietako jokalari bat, Aranburu ez dakit zubietako jokalaria kontsideratu dezakegun edo ez, baina hau bai edo bai, Jon Martin. Jon Martinen kasu hontan, iazko denboralekin konparatuz partida bakarra jokatu zuen, debuta uste izan zelan Villamarinen Betisen kontra, eta kasu hontan, txikitatik ikusi dugu Espainiako azpi kategoria horietan, azpi kategoria horietako deialdietan, eta, espektatiba handitza zeuan, eta aurten, afiantzatu inda, ez? Osea, ikusi dugu espektatiba horiek egisa ziala, eta datozen urtietarako kaizerra izango da. Bai, aurten 1000 minutu baino gehiago jokatu ditu, 9 aldiz egon da 11koan, eta segurazki gehiago egotea ere merezi zuen. Ze gogoratzen ditut, kopako lehenengo partidak, Europako partida batzuk ere, baina gero ligan amaierar arte, Zubeldiaren lesio hori heldu arte, ez dugu hainbeste ikusi, eta egia esan amaiera honetan utzi dizkigun sentsazioak oso onak izan direla, ez? Bai buruz, bai baloiarekin, azpikategoria guzti horietan erakutsitakoa, benetan lehenengo mailan eta elitean erakutsi du, eta hori adin horrekin oso gaitza da. Orduan etorkizun oparoa du Jon Martinek Realean, Sergio Francisco jada ezagutzen du, eta hori beste albiste on bat da, eta nik uste dut hurrengo urtean 11koan ez badago oso hurbil egongo dela. Ikusiko dugu esperientzia, pixkat keixo duan jokalari bat edo zentral bat datorren ala ez, baina bestela nik uste Jon Martin eta Zubeldia titular bezala hasiko utela denboraldisa, eta datorren urtietarako, Jon Martin lotu beharra dago, ze segurazki Europa osuak bere gainean ditu begisak, ez? Bai, segurazki, eta hor datu oso esanguratsu bat dago, joko aereoan 185 irabazten du. Hau da, pasada bat da, adin horrekin datu hori izatea. Egia da, kasu honetan partida gutxiago jokatu dituela bere lehiakideak baino, eta horrek bat datua hobetzen duela zertxo bait, baina ala ere asko esaten du. Eta portzentaia oso altua da ala eta guztiz. Bai, hori ez da aldatzen, ez? Eta nahi baduzu orain, amaitzeko lehenengo postura pasatuko gara, ze, maila oso handia ikusi dugu top 5 edo top 3 honetan, baina azkenekoak ere oso denboraldi ona egin du, ez? Bai, Pablo Marin da, dudaren bat, zalantzaren bat egongo balitz, argitzuko dugu zein zandan, ez? Agian segurazki, denboraldiko 11 onena egin beharko bagenu Realaren kasuan, Marin fijo bat izango zen, ez? Ze gainera kasu hau nahiko, araroa edo xelebria da, ez? Bai. Ze iaz zuan minutu bat erez jokatu, eta aurten 2000 minutu baino geixo jokatu ditu.
Orduan, ez dakigu aldaketa hori zergatik gertatu da nala ez, baina, bueno, Imanolek bereagan konfiantza duela erakutsi du, eta Pablok, ba, bueno, konfiantza hori aprobetxatu du ez, edo bere momentu aprobetxatu du. Bai, batez ere urtarrietik aurrera 11ean ikusi dugu 23 aldiz jokatu du Pablo Marinek titular modura eta zuk esan duzu moduan 2021 22. Urtean debutatu zuen lehen taldearekin, lehenengo urte horretan minutu nahikotxo izan zituen, uste dut 7 minutu baino gehiago, baina gero pasaden urtean behin ere ez zuen jokatu eta hori deialdian askotan egon zela, ez? Sanserekin jokatu behar izan zuen eta aurten bere lekua egin du. Agian Imanol konturatu delako, ohartu delako, Zuzitxek eta Braisek ezin dutela aldi berean jokatu, agian detaile hori ere garrantzitsua da, baina bueno, Ola Sagasti bezalako jokalariak ere hor zeuden, Turrientes ere bai, eta horre guztien aurretik Pablo Marinek jokatu du, azkenean Realari falta izan zaion agresibitate hori erakutsi duelako zelai erdian, eta asko eman diolako taldeari, orduan ikuste dut lehenengo postuan bera sartu behar dugula. Bai, gainera justo intxe aipatu duzula Turrientes, igual konparaketa itxerakoan ikusi dugu justo kontrakoa gertau dela ez. Iaz Turrientesek isa guztixa jokatu zuela, eta aurte minutu gitxioki ditzuela, eta ba, Pablo Marinen kasuan kontrakoa. Gainera, aipatzekoa da, lehen aldiz, ba, bueno, Espainia sub 21 kategoria horretan deialdia jaso duela Pablo Marinek. Orduan, bueno, lenguan aterazan albiste bat, bai Jon Martin eta bai Pablo Marin, zubietan egon diala, ba, bueno, denboraldia maitu eta gero selekzioetako partida horiek prestatzen. Orduan, ba, bueno, merezitako saria ez, Espainia sub 21ekin jutia, eta ba, ikusiko datorren urtean ea zela moldatzen dan kontua, ez, zela erdixan, ze nahiko jokalari ditugu, gogoratu behar du utzitako jokalariak ere bueltan dauzela, orduan, ba, bueno, zera ikustu duzuzuk. Nik uste dut lana izango duela bai Sergio Francisco eta bai Erik Bretosek, baina albiste hona da aukeratzeko bueno, aukerak baldin badaude, ez? Kasu honetan, jokalari gehiago gutxiegi baino. Batez ere Orduan, gaztiak eta txekuak. hori da batez ere. Orduan, ikusiko dugu uda nola doan eta aurre denboraldia nola hasten duten. Baina, bueno, momentuz, gure top bosta, gehixen hobetu duten jokalarien inguruan, hause da. Hori da.